Entzun ondo txulo puta hori. Ezaiokit hori nekani honik ateratzez bada, berak egin duela. Aita sendatu da eta txera itzultzeko esan didat. Noiz zoaz? Datorren astean. Nor da hautagai hori? Naroa Etxeberria. Baina Madariagan lanean aritu zenean etzen uten oso ondo bukatu, ez? Kontratatu lasai. Zuk zer igarri diozu? Antxiaz jaten du. Gaixo egongo baritz ez zela. Berak lortu zuen Maria Luisaren zorri buruzko informazioa. Sergi naudo izan zen. Kartzelatik deitu zigun informazioa eskainiz. Jonak ateratako argazki bat ikusirik. Ta jo agertzea izkotxaren ondoan? Iez ez hartzen. Marsellara joan behar duzu. Lagundu hango jendarmei nekane aurkitzen. Gela erakutsiko dizu, aldaketa batzuk egin ditugu, ea gustatzen zaizun. Ez, bogara joan nahi dut. Bietan zu izan zara azkarrena beti, baina orain arazo badaukazu janariarekin. Ixota zaz hemendik. Zerrizikina. Geltu adi. Kotxa konpontzen gastatu dudan zentimo bakoitza ordainduko didak. Entzun duk? Zer egiten duzu hemen? Nik lagunduko dizut gaur goiz bueltatuko naiz, naia. Ez, nahiago aitarekin. Telefona zulatu dizkigute. Susmagarria gara. Kakazarra. Ei, egunon, printzesa. Badakizu nor naizen, ezta? Bihar no herrira. Ai, karajo, ja? Joan aurretik konpondu behar dut gure artekoa. Nekanek bere burua uretara bota zuen, eta gero parke batean aurkitu zuten konorterik gabe. Joana, elikadura trastorno bat dauka. Bulimia daukat aita. Ez zait inporta gari. Aber, Milena, Ik zer egingo nan? Haren tokian. Ez dago argazki gehiago? Ez. Seguru zaudez duzula bat omate zabatu? Edurne, jaso dituzu agiriak notarioaren bulegoan? Astu egin zait, oraintxenoa. Nik ez diat inongo argazkirik ukitu. Ez? Nere idazkari maitiak, berriz galdu ditu paperak. Nik ezagutzen dut notarioa. Agian esan egin beharko genioke, ni bere aita naizela. Batzutan presa sartzen zait gauza bere lekuan jartzeko.